nahiko zaila dago eta aukera gutxik izan ditut. Ibili naiz bilatzen olatua, baina olatu gutxi zetozen eta azkenean ez dut aukerarik esan. Baina horrelakoa da batzutan itsasoa. Itsasoa gogorra dago eta erremontatzeko denbora behar da. Beraz, azkenean manga askar joaten da, denbora baita ere, eta nahiko zaila gaurko kondizioak. Oso ondo ari da aurten, konstantzia askorekin, baina ni konfiantzarekin nengon eta aukerak izango banitu banekien egin ahal nuela daukadan surfarekin, baina ez dira agertu eta horrela da. Horrela da, orain ikusi behar dugu ze txapelketa datozen, oraindik ez dakit, aukeren arabera, hemengo rankinarekin ikusiko dugu zer egin ahal dudan eta ikusi beharko dut. Metodo berria nahiko zaila da eta espero dut aldatzea, ez daude aukera askorik eta adibidez txapelketa hau naiz eta WSkoa izan da ez du askorako balio eta espero dut hori aldatzea eta aukerak izatea gehien bat.